eta puntuka jarriko zaituet. Eta eskerrik asko denoi gaurko saiora etortzearen. Eta uste dut jai batzordekoak orain poltzarekin pasatuko zaizkizuela hortik eurotxo remate edo eskatzen edo egizu krizia eta diru laguntzak ez dira hundiak izaten Bilbon. Araze tomatea ondoan duguna, ondoan duguna. Talde batek baituta itzuli duna. Dagoenerako da hau geure laguna. Gainera, feminista eta labelduna. Andonikin batera hau da txapelduna. Andonikin batera hau da txapelduna. Neskek itzuli dute, ta hori da kontua, ta hori da kontua. Hortxe ipini dute mikroan puntua. Holtza erdian baina abandonatua. Feminismo baratza batean sortua. Itzuli behar zuten lilaz pintatua. Itzuli behar zuten lilaz pintatua. Ikus liteke seguntan nola begitu, ta nola begitu. Honek betaurrekoak zikin xamar ditu. Metxa berdeak dauzka nola entenditu. Tomate modernoaz ezin hor harritu. Tomatea lilatu ta asko gorritu. Tomatea lilatu ta asko gorritu. Gorritzen dira baina ez dira lotxatzen, ez dira lotxatzen. Beraien gatik denik ez dute pentsatzen. Majoa gerala eta gu aprobetsatzen. Barkatu gure gatik ere izan altzen. Asi behar du deustun alkatetza hartzen. Asi behar du deustun alkatetza hartzen. Eta itxafuegoak behin eta berriro, behin eta berriro. Jaietan gaude eta hemen ez da giro. Gaia aldatu dute astiro, astiro. Ta gero tomatea janimo aigo. Automate bat data deustu ez da Bilbo. Automate bat data deustu ez da Bilbo. Saiatu da kontuak lau hitzez esaten, lau hitzez esaten. Hori da dena argita esaldi paten. Berak ere alkate postu hartzezaken. Eske akiai tomate naiz ez dun ematen. Bernabeun ikasi du proklamak egiten. Bernabeun ikasi du proklamak egiten. Baina poltsa bat dabil utxikor barrena, utxikor barrena. Karterak aztertzea hobe da aurrena. Asko mugitu arren betetzen ez dena. Hori leno zen lan bat monagiloena. Modernoek crowdfunding esaten dutena. Modernoek crowdfunding esaten dutena. Nien naiz hiritarra eta igertzen da, eta igertzen da. Crowdfunding tomateen
estiloa da benga. Ni badakit inglesez itzoien zerrenda. Bai jadanik bihurtu baitzara leyenda. Crowdfunding izango da tomateen denda. Crowdfunding izango da tomateen denda. Crowdfunding oso azkar tabaju esan du, tabaju esan du. Gaizki esana zuzen zen jardun da berandu. Jonek ez du lertu apur bat lagundu. Nire rusoan maila behar nuke landu. Ze tomaten partez ze bainak gerandu. Ze tomaten partez ze bainak gerandu. Bainak aipatu orain autipo txepela, autipo txepela. Uste du hipermerkatu batean gaudela. Dena dugu barazki eta mortadela. Gu hiritarrak gera zuk dezu txapela. Galduta nago lengo aitona bezela. Galduta dago lengo aitona bezela. Denok galdu garela trankiltzeko jakin, trankiltzeko jakin. Ba ez nila zainago nere buruakin. Ta igor espagetia tomatearekin. Gai hori hartu eta ekin Zujon zer modu zure ekzema horrekin. Zujon zer modu zure ekzema horrekin. Bukatuz jes geitezen baratza ontara, baratza ontara. Eta denok barazki bihurtuko gara. Etzen gure asmoa ala atera da. Onak gogoan gorde txarrak errekara. Mistoa izan dadin guren salada. Mistoa izan dadin guren salada. Gaurkoz guztia, pixkal luzatu egin gara, baina eskerrik asko zuen pazientziagatik. Harkatu ere, hainbat izan zarete ona etorri zaretenak, jakinaren gainean geunden, hau deustu baldin bada, ondoko hiriko alkatea hil berri dela. Eroritako zuaitzetik egurrik egiteko asmorik ez daukat, bakarrik zendiari doluminak eman, baina era berean espero hemendik aurrera beste Bilbo bat izango dugula eta auzoetako jaietan eta euskalgintzan eta euskal kulturan ez dugula ibili beharko behar bada poltza pasatzen. Amets, beltzak dira, baina espero Bilbo merezi duelako, esaten zuen arestik Bilbon esperantza laburra dela, baina espero hurrengo alkatea dagokiguna behintzat euskaldunagoa izatea. Beste barik, lau bertsolariekin uste zaituzte, Jon Maia, Andoni Egaina, Igor Elortza eta Alaia Martik. Naiz denbora pasatu, ta dinean igo, irira beti nator, goxo maitekiro, ze otzikara ona, natorren aldiro, eta gaur deustun berriz, ze mimo ze giro. Irrikaz natorrona, natorren aldiro, maite zaituzet deustu, maite zaitut Bilbo.
Sasoi batean etorri ginen juergan lagunekin. Gero Bilbao Bilbaon pasa etopo gau baseroekin. Gero bertzotan hainbat urteetan ona igo eta ekin. Urrengo urtetan berdin zait nola berriro nahi dut zuekin. Nola Amaia heldu den saioa egin ondoren, segi aldanik ondoen. Azkuna jauna ilomen dela, berria zabaldu hemen. Bilbotarrentzat rekien Indominus eta pazen, gu bizi bizi gaitezen. Urak bezala personak ere iritsi eta igaro, oroitzapenak ta ilusioak batzuk bidean naufrago. Poltsa joan da eskurik esku, horrekin kontentu nago. Herriko jada formula hori, ez udal baten esklabo. Poltsa joan da eskurik esku, horrekin kontentu nago. Poltsa bezala etorkizuna ere gure esku dago.